consequences of those bombs and other ways in which they go after population centers. Zertxo bait mugitu ote da, Biden jauna, etxe zurien mugimenduak, akaso ez omen diote lehergai gehiago emango Israeli Gaza bonbardatzen segi dezan, berandutxo akaso, baina ez beranduegi Rafa inguruetan harrapatuta dauden milaka palestinarrentzako, 600.000 haur horientzako? Have those bombs, those powerful 2,000-pound bombs, been used to kill civilians in Gaza? Civilians have been killed in Gaza as a consequence of those bombs and other ways in which they go after population centers. Badakizue milaka direla harrapatuta daudenak Gazatik atera ezin da, eta Gaza atarrak direlako bertan bombapean daudenak, eta aipatu dizuegu eta ez gara nazkatuko gainera, hau errepikatzeaz 600.000 haur bertan harrapatuta daude, eta erasoak honezkero hasi dira. Ameriketako estatu batuek ez omen dio lehergai gehiago eskura araziko Netanyahu-ri, ez dakigu hau dena, ez ote dut horren akaso berandu xamar, baina ikasleen akanpadak, kalean dauden protestak baute dute eraginik, kezkarik baute du Trump aurkari izan da ere guztia erraz irabazteko ez duela Biden jaunak udazkeneko hauteskundetan? Blood is on your hands, Biden, we can see it all. And fuck no, I'm not voting for you in the fall. Undecided. Presioa badu Bidenek ikusteke zer nolako emaitza duen, hain zuzen ere komunitate judutar horrek nazioartean hedabide ugariri eskaini dizkie elkarrizketak baita Euskal Herriko Gara egunkariari ere, eta gaurko edizio digitaletan paperean aurkituko duzue hain zuzen ere. Judutarrak argi utzi nahi dute holokaustoaren memoriaren irakurketa ezin dela baliatu apartheid hau gauzatzeko. Edo nola ere, gauzak ikusita nola dauden, esperantza nahiko estua da, eta Rafako mugabidea oraindik ere estuagoa. Bertan harrapatuta segitzen dute milaka personak, eta heriotza mehatxua gainean zeruan zein lurrean dute gainera. Violent history been repeating for the last 75. The Nakba never ended, the colonizer lied. Esan dakoa, erlojupean segitzen dutela, Rafa inguruan harrapatuta segitzen duten Gazako hiritarrek.
Sahara aldera goaz eta doinu artean basamortuko zinemaldi berezi honetara, Fi Sahara zinemaldira, bidali berezia dugu gainera, honezkero bueltan da, Maialen Ferreira Gabon eta lehenengo galdera garrantzitsua benetan, zer moduzua joan zaizu lurralde busen bidaia, Gipuzkoatik Sahararaino azaldu iguzu, nolatan aurkitu ditugun ibilgailu hain ohiko horiek? Gabon, kaixo, egia da, ez? Niri harritu ninduen, azkenean bertan erabiltzen dituzten garraio bakarrak, autobus bakarrak lurralde busekoak dira. Eta bai Donostialdekoak onjala urte asko erabili zutenak, eta orain beste bizitza bat daukatenak bertan Saharako, egia esan da Argeliako kanpamendutan, ze saharauiak bertan bizi dira orain dela 50 urte inguru, eta bertan daz, bost kanpamendu ezberdinetan, eta Auserdeko kanpamendutan autobusak Gipuzkoarrak dira. Errealizaziotik, aipatzen didate, Igeldoko autobusik ere, bertan ote den, heldu ote den Gipuzkoatik Igeldoko garai bateko autobusa, Egia Auzoko Areneko zaharra zen, ez dakit, badugu horri buruz berririk? Ez, kanpoko espazioan ditugu, garai bateko Donostiako tranbiako ibilgailu horiek, baina Gipuzkoak zorionez modernotxoagoak bidali ditu Sahara aldera beharra gorria dutelako eta. Maialen, segi dezagun, Saharan izan zara, Fi Sahararen aitzakiarekin, baina erreportajein bat irakurri dizkizugu. Tira, goazen astera, garraio beharrak eta ura, basamortuaren erdian. Zisternak ere ikusi ditugu, nola dago kontua uraren auzia? Egia da justo kanpamendu horretan, Ausert inguruan, zisternak Bizkaitik datorrela. Eta, hori esker, eskamioi hori esker, ura etxetatik transportatu dezakete. Ez daukie ur potablenen sistemarik, ez? Ura lortzen dute, pozo batzuk lortzen dituztelako eta bertan ura dagolako eta ura kamioietan banatzen dute etxetatik, ez? Familia bakoitzak 5 tona ur dauko hilian eta bakarrik hori erabiltzen dute, hau da ez daukie gehienak, ez daukie ez dutxarik, ez eta laguntza humanitarioarekin eta zisterna horien bitartez, ura etxetara heltzen da, baina adituek eta bertako instituzioek esaten dute, azkenean, pozo horiek agortzen direnean, ez dakitela zelan lortuko duten hor gehiago. Eta hor dago arazoa, azkenean laguntza humanitarioa oso beharrezkoa da, eta egia da Euskal Herritik asko dagoela, baina beste estatuko, Espainiako estatuko eta beste lurralde batzutako laguntza bide da ondikon. Egunotan, Gaza lehen lerroan dugu, nola daiteke gaurko garai otan halako gauzak gertatzen aritzea? Nakba, 75 urte atzera, Sahararrek ere basamortuan 10 batzuk badaramatzate, nola uler daiteke auzi hau? Ziur bat baina gehiagok Sahararen egoera honezkero instalatutako egoratzatea dutelako eta ez jakintasun puntu handi bat ere bai. Zein da une honetan Sahararren bizi modua, euren tokian bizi dira, ez dira bizi, kanpaleku horiek zer dela eta existitzen dira? Sortu ziren, azkenean Sahara Occidentalak, Espainiako kolonia utzi zuenean, Marroko sartu zen euren lurraldean eta kanporatu zituzten. Badaz batzuk oraindik mantentzen direla eurak esaten duten moduan, ez? Territorios okupados horretan, leku okupatuetan, baina gehienak Argeliara joan dira eta Argeliako gobernuak, ez, desertu edo basamortuaren zatitxo bat utzi die, eta bertan batzuek badituzte zementuzko etxeak, baina gehienak ez, olako jaima batzutan bizi dira, hau da, telaz egindako etxeak,
edo adobe bestela, eta egia da, euria egiten badu, ez dela ohikoa, baina adibidez 2016an euri asko egon zen, ez? Etxe horiek, apurtzen dira, eta berriz eraiki behar dituzte, eta gainenak familiarrek eraikitzen dituzte, ez? Eta bertan, imagina dezakezue, ez? Desertuan, kriston berua egiten dau, orain maiatzean 42 gradutara heldu ginen, baina egia da udan ezinezkoa dela bizitzea, ez? 50 gradu inguru heltzen dira, ez? Eta arratsalde guztian ezin dira etxetatik irten. Batzuk badute holan tipo aire giroko sistema bat edo, baina hori gutxi batzuk, ez? Zortedun gutxi batzuk. Hori da, ez da ohikoa. Interesgarri iruditu zaigu, Maialen Ferreiraren erreportajak irakurtzeko aukera baduzue, googleatu eta hortxe dituzue. Ze kontatzen dugu Willy Toledok? Honezkero, Saharako zinemaldiko finkoetako bat da, eta badirudi egunotan Ameriketako estatu batuetan musikari batzuk kritikatzen zituzten besteak ahotsa ez dutelako altxatzen akaso behar bezala, Sahararekin ere hainbat izan dira elkartasun keinuak, kasu honetan Toledo jauna betikoa eta segitzen du horretan. Filosofatzeko tarte izan zenuten, zer kontatu dizu Toledo jaunak? Bera oindala 15 urte, heldu zen lehen aldi Saharara, eta bertan, inpaktatu zotzan bertako egoera, eta oindala asko ari da Saharakoekin lan egiten, ez? Baina ez da bakarrik, bera babesten duen kausa bakarra, ez? Azkenean, betidanik ikusi izan dugu oso polemiko dala, ez? Eta azkenean, Espainiako gobernuaren aurka askotan egin du, bera uste duelako, azkenean Espainiak ez dauela nahiko egiten hemen Saharakoien enalde, ez? Adibidez, bere Pedro Sánchezen babesa Marokorentzat da, eta hortaz Saharakoiak oso txarto sentitzen dira, ez? Eta azkenean, Willy Toledo aktorea da, eta bere printzipioengatik, eta bere iritziak era publiko batean emateagatik, geratu da Espainian 10 urte lan egin gabe. Baina berak esaten duen moduan, ez? Orain ja lan egiten du, Latinoamerikara joan zen, eta berak esaten duen moduan, ez? Naiz eta industriaren pertsona asko saiatu, bera industria horretatik kanporatzea, lan egitea lortu du, eta bere printzipioak jarraitzen ditu hortaz. Bera esaten duen moduan, ez? Irabazi dago. Maialen, zinemaz ari garela, interesgarri iruditu zaigu Insumisak lanari buruz egin duzun aipamena. Goazen aurrera atzera, ziur pantailaz bestalde daudenek ez dutela honen berririk, Insumisak hauxe du oinarri, Saharako emakumeek jasan dutena, memoria errelato bat bada, hauxe duzu aurrerapena. صورة عائلتي حين قام الجنود بإخراجي كانت والدتي محاطة بأشخاص آخرين يسندونها كي لا يغمى عليها. أخواتي الصغيرات يشبكن أذرعهن وينظرن إلى ذلك المشهد، في حين كان والدي منعزلاً في أحد زوايا المنزل. كنت مختطفة ل16 عاماً. Zoritxarrez ez da gauza berria, ez da, egunotan Gernikako oroimenak etorri diren bezalaxe, zenbat eta zenbat krudelkeria, basakeria, eta kasu honetan Saharako emakumeek euren gorputzetan daramaten indarkeriaren memoria hori, ez da. Maialen, gehiengoari estigma tartean egon da, datuak zuzenan garamatzate ondorio lazgarritara, ez da? Hori da, ez azkenean emakume hauek insumisaren protagonistak, ez? Sahara okzidentalean bizi dira, hortaz, eurak esaten dute moduan, territorio okupatuetan, eta bertan mantentzen dira, naiz eta jakin, egunero euren bizitza
gal dezaketela, ez? Denak torturatuak izan dira, bortxatuak, eta euren familiak arriskuan bizi dira, baina hala eta be, hor mantentzen dira, ez? Euren semeek, batek kontatzen zuen, ez? Bere semea ja hasi dela unibertsitatean, eta ingenieritza ikasten ari dela, eta eskatzen sotzala, ez? Ez irteteko manifestazioetara, eta borroka uzteko, baina beraz esaten zuen, ezin dute euren borroka utzi. Eurak badakite, oso zaila dela, Marokoren aurka joatea, eta behar bada, ez, ejertzito oso txikia dute, gaur egun gerra baten daude, ez da Gaza eta Palestinarrek bizi duten gerra hain fuertea, baina gerra hori existitzen da. Eta eurak nahi dutena da euren lurraldea errekuperau eta berriz bizi merezi duten moduan, ez? Eta azkenean ikusiko da zer gertatuko den, baina eurak mantenduko die eta euren helburua da eurena dela eta lapurtu eta noizbait lapurtu zietena berriz errekuperau. Eta estigma horiek gainditzeko ariketa ere bai, emakumeek jasan duten hori ere errelatatu eta gordea izan dadin, noski baietz. Eskerrik asko, gauzatxo bat aipatzearren, ez? Badago, bakean, dala proiektu bat eta ume saharauiak Euskal Herrira ekartzeko, eta egia da, geroz eta familia gutxiago da zela proiektu horretan sarturik. Hortaz, ume askok adibidez uda honetan ezingo dira Euskal Herrira etorri, hortaz, familia batzuk sari edo pertsona bakarra baldin bada eta Euskal Herrian pasa baldin bar dau oporrak, jakin dezazuen, hor dagoela oporrak bakean eta pertsona haiei asko laguntzen diela. Alaxe, gonbite hau luzatuta, Maialen Ferreira, mila esker, beste bain ere geurean izatagatik laster batean berriz ere hemen espero zaitugu, Gabon. Eskerrik asko, Gabon. جراحي كلها جسدية كسروا قدمي وضلعي وخلعوا كتفي لكنهم لم يتمكنوا من كسر أملي أو رغبتي في النضال. Etorri gara, mundu osoari esateko! Herri bat garela! Mundua, puzzle erraldoi bat da! Horrelako fitxa txikiekin! Bagoaz Bidasoa aldera nazioarteko zubitzatere hartu izan da, baina ez Irungo abenida zubi hori itxita. Akaso turrean beste kolore bat izan zuena, baina gertakari historikoen lekuko izan dena, Pirritx eta Porrotxena, besteak beste, noski baietz? Santiago zubian gaude, eta zubi honek bere pean Bidasoa ibaia du. Eta Euskal Herria bat da, ez hiru eta ez bi. Eta Bidasoa ibaia da, ez muga, zubi. Eta goizokin egara asaltoka egan ireria korrontearen kontza. Horregatik egiten dugu bat gubezela txikia direnekin, korrontearen kontzari direnekin, eta gure hizkuntza, gure kultura, gure herria, bat egiten du guzti horiekin. Eta esango duzu hau zer dela eta dator, albiste badugulako gaur, besteak beste memorialeku izendatuko dutelako Lakumbre eta beste hainbat tokirekin batera, Gernika tartean memoriaren lekuko diren tokien zerrendan da, Irungo abenida zubi hau, akaso gaur egun migrazio krisiarekin lotzen duguna, baina Luis Companys presidentea, Kataluniaren presidentea, entregatu zuten tokiare badelako, exekutatu aurretik. Que la llibertat, catalans!
Ba, ikusten duzue, lekuko badela denboraren makinan atzera egin dugu zertxo bait, ziur bat baina gehiago esango duela nor demontrezen gizon hau? Ba, hau ere, jakin beharra dagoelako besteak beste, memoriaren lekuko diren tokien zerrendak badu garrantzirik. Hauxe izan da, besteak beste azken garaietako negoziaketa politikoen emaitza, Euskal Ordezkaritzak Madrilen duena eta Sánchezen gobernuaren artean. Aizue, abenida hori honezkero lekuko historiko bilakatu den honetan, Luis Konpainsen hitzartzeak ezagun egin dira, baita saretan ere, eta esango duzue, ze aipamen gehiago dugu honekin lotuta, ba, Kataluniako jendartean, memoria honen lekukotza erabatera zein bestera igaroarazi duten bezala, hauxe topatu duguna. Ezagutzen duzuen TV3 telebista kate publikoko Polonia umore saioa, umorea, satira, bihurrikeria eta aktualitate politikoa, halako zerbait Euskal Herrian ederra litzateke ez da? Jo sóc en Lluís Companys i em van afusellar. Collons que fots, Macià, que el cor m'explotarà. Som dos expresidents vivint al cel. Els dos volíem la república, però Espanya ens va prendre el pèl. Companys i Macià, sóc el guapo i ell l'ancià. Macià i Companys ens haurien de fer sants. Doncs ja tenim la capçalera, tu. Ei, ha quedat d'ole, eh? Sí, senyor. Ole, ole, ole. Steve Albini zendu da, gogoan izango duzu akaso Berri Txarraken diskoa ere ekoitzi zuelako Ameriketako Estatu Batuetan, edo bestela The Pixies edota beste hainbat Nirvana tartean, rock independentearen ingenierutzat ere hartua izan da hain zuzen ere, joder, gaur supergaizki nabil, barkatuko jazue, berrez hasiko naiz. Barkau. Bai, bueltan, 3, 2... Steve Albini rock independentearen ingenierutzat ere hartua zendu da 61 urterekin, gaur lerroburu hainbat bere heriotzarekin lotuta, gogoan izango duzue akaso Berri Txarraken disko ere ekoitzi zuelako Ameriketako Estatu Batuetan beste hainbat talde ezagunekin batera. Azken hamarkadetan izan duen bilakaerak arrastu utzi du eta bere heriotzak ere halako erantzuna izan du. Gaur, geuran ere albiste beraz, Albini jaunaren heriotza, Euskal rockarekin ere zerikusia duen rock independentearen ingenieru izan dena. Gentlemen, we have 3 fine young men from Seattle. All he allows on her vocals. Albini and his flaming feet. Don't do this at home, folks. La tierra se queda y la vida se apaga. No creo en el amor, tampoco en tu mirada. Tienes cara de buena, pero yo sé que eres... Ay.
Zer aurpegi daukagu? Tira, gaurkoz bagoaz, chill mafia, txama, chill, txama, nahi duzen bezala deitu. Gehiago jakin nahi izan ezkero, sartu euren YouTube kanalean eta hortxe dituzue. Azken lan horrek kolaborazio ugari baditu eta txama, proiektu berria ote. Honezkero zaila da. Honek zuhaitz genealogikoaren itxura hartu du honezkero, baina euskal musikaren, osasunaren isla ere bada, honekin gaurkoz bagoaz, Aralarkoa ingeruari ere errezatu nahi omen diote, oraingo honetan. Tira, badakizue, hemen izango gaituzuela, baita biharkoan ere, kolpez kolpe, aste osoan zer, eta noski asteburuare gainean dugulako, asteburuan gainera ikasle akanpadak ere protagonista izango ditugu, hemen platoan bertan, badakizue, ez galdu, kolpez kolpe, hemen zuekin, gauero, gabon pasa, hemen. Vaya chama al ángel de Ararar, le echa una plegaria para que no vuelvas más. Y me da igual, chiqui, me da igual, mientras tenga mis primos y un poquito de fumar. Yepa. No sé dónde se esconde mi musa que abusa y me usa y no sabe dónde está. No sabe dónde va, no sé dónde se esconde mi musa que abusa y me usa y no sabe dónde está, no sabe dónde va.